Beno, bideo honetan jarraituko dugu biderkadura nabarmenekin. Orain, erabilera bat ikusiko dugu. Lehenengo eta behin, birpasatuko dugu zeintzuk dira biderkadura nabarmenak. Lehenengoa, batuketa baten berbidura A gehi B berbi, formula esaten du dela A berbi, lehenengo gaia berbi, gehi bi aldiz lehenengo gaia A, bider bigarren gaia B, gehi bigarren gaia B berbi. Bigarren biderkadura nabarmena, kenketa baten berbidura A ken B berbi dela A berbi, lehenengo gaia berbi, minus bi AB, minus bi, lehenengo gaia bider bigarren gaia, gehi B berbi, bigarren gaia berbi. Eta hirugarren biderkadura nabarmena, A gehi B bideraken B, batuketa bat, bider kenketa bat. Eta formula da A berbi, ken B berbi, lehenengo gaia berbi, ken bigarren gaia berbi. Bueno, ikusiko dugun lehenengo erabilera da polinomioa faktorizatzeko edo deskonposatzeko. Hau da, baldin badaukagu polinomio bat, faktorizatu egin behar dugu. Deskonposatu behar dugu bi polinomioen arteko biderketa batekin. Horretarako biderkadura nabarmen hauek erabiliko ditugu. Lehenengo adibide bat, badaukagu polinomio hau, x berbi gehi lau x gehi lau. Eta ikusi behar dugu zein formula erabiliko dugu lortzeko nahi duguna. Horretarako begiratu behar dugu polinomio honetan. Hemen zenbat gai daude? Bat, bi eta hiru. Hiru gai daude. Eta hirura dira positiboak. Orduan, formuletan non begiratu behar da? Atal honetan, atal honetan eta atal honetan. Hemen ikusten ditugu, hiru gai daude eta hirura positiboak. Hemen hiru gai daude eta bi dira positiboa eta erdikoa negatiboa. Eta hemen bi gai daude eta negatiboa. Orduan, begiratzen balin badugu hau eta hiru formulak ikusten dugu hau lehenengo formula izan daitekela. Orduan, zer egingo dugu? Behin jakinda lehenengo formula denez, horrela idatziko dugu formula hau hemen goian. Orduan, orain saiatu beharko gara hau itxura honetan hartzea. Hau da, jarri behar dugu x berbi honen azpian, hau honen azpian eta honen azpian errazago identifikatzeko A eta B. Horretarako deskonposatzen dugu. Isa berbi usten dugu isa berbi. Orain, gehi. Bia agertu behar da derrigorrez formula egokitzeko bia. Nola lortzen dugu bia? Hemen lau ordez egiten dugu lau zati bi eta gelditzen da bi. Gero, x da eta hemen jartzen dugu gelditzen den bia hau guztia lau x gelditzeko. Gehi eta lau ordez deskonposatzen dugu eta jartzen dugu bi berbi. Beti hau izan behar da karratu bat, identifikatzeko B berbi. Horrela, ikusita hau eta hau berdina denez, oso erreza da identifikatzea zer da A eta zer da B. Ikusten dugunez, A isa da, A isa eta B bi da. B bi da. Normalian lortzen dugu A hemendik eta B hemendik. Ikusita karratuak kenduta eta gelditzen dena. Orduan, horrela gelditzen da. Hau da, hemen idatzi dugu formula. Hau da, A gehi B berbi. Orduan, hau izango da, A isa baldin bada, A ordez isa. B bi baldin bada, B ordez bi. Eta orduan, hau gelditzen da, isa gehi bi berbi. Bueno, ikus dezagun orain bigarren adibide bat. Daukagu polinomio, bederatzi isa berbi, ken sei x gehi bat. Ikusten dugunez, hiru gai daude, eta lehenengoa positiboa, bigarrena negatiboa, eta hirugarrena positiboa. Hiru formula horietatik zein izango da? Bueno, lehenengo gaia ezin da izan hiru gai daudelako eta hirura positiboak. Eta hemen gogoratu bata negatiboa da. Hau ere hirugarrena ezin da izan bi gai bakarrik daudelako eta hemen hiru. Orduan, hirugarrena begiratzen dugu. Hirugarrena ditugu hiru gai eta bata positiboa, bestea negatiboa eta bestea positiboa. Orduan, hau eta hau itxura berdina dute. Orduan, izatukotan hau izan daiteke. Orduan, lehen bezala, saiatuko gara hau, formula honen itxura hartzea. Horretarako, deskonposatuko ditugu hau, hau eta hau. Bederatzi x berbi jarriko dugu hiru x berbi. Parentesiarekin bi elementuak berbi daudelako. Hiru berbi bederatzi eta isa berbi. Gero jarri behar dugu minus, minus. Gogoratu bia ere agertu behar da. Orduan jarriko dugu bi, 6 zati bi, hiru. Eta hemen 2x jarriko dugu, bi bider 2x. Hemen balin badago 2x, hemen 2x agertu behar da, A identifikatzeko. Eta gero bider B.
B, hemen ikusten dugu bat da B berbi, orduan bat eta bat berbi berdina denez, hemen jarriko dugu bat berbi, eta hemen bat ere jarri beharko dugu, horrela ere, minus bi bider 3x bider bat, ematen du minus 6x, eta bat berbi bat. Eta hemen ikusten dugu oso erresa dela, identifikatzea zer da A eta zer da B. A da 3 isa eta B da bat. Horrela jarriko dugu A B berbi ordez, A ordez 3 isa, B ordez bat, minus bat berbi. Erantzuna 3 isaken bat berbi. Beno, orain hirugarren adibidea ikusiko dugu. Kasu honetan daukagu lau y-a berbi ken 16x berbi. Hemen bi gai daude. Orduan, hiru formula horietatik zein izango da? Lehenengoa ezin da izan, hiru gai daudelako, bigarrena ere ezin da izan, hiru gai daudelako, hirugarrena izango da, izan ere hirugarrenean bi gai daudelako, hemen bezala, bi gai, bata positibo eta bestea negatibo, hemen bezala. Lehen bezala, goian jarriko dut formula A berbi, ken B berbi, eta behan hau deskonposatuko dugu aurreko arauak aplikatuz. Hau da, lau y-a berbi jarriko dugu bi y-a berbi. Honen errokarratua, lauaren errokarratua bi, i berbi errokarratua i, berbi. Horrela, hau berbi egiterakoan lortuko dugu hau. Minus, minus, eta hau lehen bezala. 16aren errokarratua lau, x berbiaren errokarratua x, orduan lau x berbi, parentesiarekin, bi elementuak berbi. Horrela, identifikatzen dugu zein da A da bi y-a, B da lau x berbi, orduan, A berbi, ken B berbi, A gehi B bideraken B denez, gure kasuan izango da bi i gehi lau x, bider bi i, ken lau x, A ordez bi i, B ordez lau x, A ordez bi i, eta B ordez lau x, eta lortu du nahi genuena. Agur.